eta amazazpia. Euskaldunen zaturte beltzilu, tristetan egargarria. Hauri urturik utxizuten agernik azora harria. Euskorrelik imaitatuen agordatzen zituan herria. Pitsirigo xotak utulena, zutxinean euskaldunen za. Urban urrona eman baizendu, nagola baitiaren za. Pentsatu txez begiak ibai ditugun egararen za. Horaz ez ari modon zeukan ez zeiak errazuren za. Diapilirako hile derraren, hogeta zeigarrenean. Hain justu ere ferieguna, iaztenen arratzaldean. Kale bazarri milaka nahi gizatasun ederrean. Plaza inguruan jaukitzen ziran, lehen goitura zarrean. Kampantorreko izkileak hazi, ziran din bilindan bala. Goeko peztien motor burunda, entzuna zan bediala. Emakume eta umere soak urrizka zeriotela. Eriotzari igaz nahirik anora joan etxe egitela. Bertzonok esan bomba txarraien, indarre aztorko dan barra. Zutinik ez zuten utxi behintzat bizileku bat bakarra. Tadana zetur izan garaian alde guztitik negarra. Herri gabeko isasoen txatorra horrazken ederra. Bizi ziranak igazten zuten, zute gizata harratati. Ta erazkina tiro eta tiro, eten gabeko etati. Kriste gorputza jalde batetik, beso gurua bestetik. Odol gorrizko itxaso hartan etzan ikusten besterik. Egun kaziran etxe zurien, zakarpetan geldituak. Ez jakin zenbat kale gorrian, zeharo erdibituak. Infernu honetan usten gaituzten lagunik gabe galduak. Ai euskaldunen minuina zerik ez du sentitzen munduak. Milati gora izan duziran, arnaza utxitakoak. Ez jakin zenbat txize horiturik ere gelditutakoak. Danetatian gehien gehienak emazteta umetxoak. Gerra txarrontan erru galantik izango zuten geixoak. Puska dituzte mendi eta herri, apain eta maitekorrak. Puska dituzte baserri txuri, gebeka bion txamurrak. Takizkaldurik aletan utxi bai euskaldunen ezurrak. Jalemanitik gutxi gitzera ekarritako maltzurrak. Basati gaizto jodol zaleak, azerritik anekartzen. Tokiri zora gerrien ari txikituta zu ematen. Hauzegin dago gire gernika jauziki dago ezaten. Franko eta bere laguntzalea zein bihotzona deukaten. Ikusi zuten zenbat kristobon, jodo luztu zituztela. Ikusi zuten berdin gabeko pekatua zeukatela. Ikusi zuten mundua kontra jaigi gazoztaiotela. Eta orduan zabaldu zuten gorriak egin zutela. Espainian di bat egin nahi dika, gerra betzotan nausia. Gero nerri ikederren agien beren agindu zauzia. Depura joan da gero danutzen zera den pekataria. Zer gainetako jauna zeraten badaki mundu guztia. Aiesa erat dion bezela, bededun eta euskaldunar. Jauna badak izein edarraldan garbo arbitasuna. Egon bai jaunak egon balaiza iritziko da eguna. Goiko jaunaren aurrian kontu eman beharko deguna. Ierda ezan perrikako izan, jordi zuridan odola. Etzaturren difrutu edarrak emateko tandagola. Esko goai armez da indarrez ezin hileike inola. Gerrika errezi dute baino, zutik nidago arbolak.